Ondo, dena ondo? Bai. Ongi etorri beraz Miluzera. Ilaski, kontatu nahi dizut, komikon artean badaukagu protokolo... Bueno, nik komiko xume bat besterik naiz, baina... Komikon artean? Komikon artean. Zelan? Bueno, bale. Komiko xume bat, Bale, oso ondo. Badaukagu protokolo bat gure babeserako. Askotan etortzen baitzaigu jendea, ezta? Zu komikoa zara ez da, bai. Kontatu txiste bat. Bai. Eta protokoloa momentu hartan agintzen dugu esatea. Zuk zer egiten duzu? Ni okina naiz, egin ogia. Claro. Zu zer egiten duzu, masajista naiz, ema masaje bat. Hori da protokoloa. Bai. Aurrekoan etortzen zait tipo bat, hundia tipo, Hori da esan dite, zu komikoa zara ez, kontatu txiste bat, eta esan diot. Eta zu zer egiten duzu eta, ni naiz boxeolaria, eta esan dion. Badoaz euskaldun bat, espainol bat eta frantzez bat. Ez bada, hori ez egin. Dagozen aurre lehiakideak. Pasa barrura, Oiarte, Josu Jon, Ane Oian. Kasu horretan ez. Kasu horretan protokoloa desaktibatu egiten da. Oso ondo, asko dakizu. Oiarte, zuek ondo? Oso ondo. Ondo. Protokolorik baduzu Miluzerako? Ez. Ez? Bat ez. Zuzen erantzutea. Hori da, saiatzea. Eta irabaztea, hori protokolo ona, ez da? Momentuz! Amuma Maripina holkuek jarraitzien. Maripina. Egira. Esango diogu, bosantxu handi betutako txagu. Egira. Zer dago amumak baino gauzoberik munduen? Zalantzari gabe. Ez ebez. Zoiartze zuri etxetik lagundu nork egin dizu, zeba, irudi, Oierre badari jaso duela hemen laguntza, eta... Oierrek gehien animatu dit nahi. Osa, laguntza handiena Oierri izan da. Bai, Babesa hori. Maripik Oierrek zoiartzetik. Pasatzen dikoa. Bai, energia pasatzeko az. Energia hon hori guztia aprobetsatuko dugu noski, gaur ere aldela, aurrera egiteko, finaleraino, Kuadrilla zai daugagu. Bai. Afaria noiz ordainduko. Zozera berkoa. Lekua, zehaztuta, jatetxea. Sozidadian. Sozidadea. Segun... Sumaiko... Zenba diru daun. Zein? Segun zenba diru dakaun, ba. Ja. Zer karte? Indamendin. Indamendi. Hori ez da izango ba kalesta horretan barrura joan eta beran dagoena, hori ez da. Nik hori ez da utzen. Hori ona da, ez? Bai, ondo. Ni egon nintzen da, zabetzari gabe. Animo, bigote, zorte hon. Josu Teleon, ze moduz? Ondo. Asko lasaio. Bai, bigarren eguna, usurbileko gure lagunentzat. Lagunen noiztik, betirik edo zelan da kontu, Bueno, betitik ez. Bikotekideak kuadriak badea, eta orduan... Gustatu ginenetik. Gota horretan ezagututa, ez da? Orduen, lagun egin dabe bai, da Miluzera hemen bizok, Josu esan du hartzaina zarala. Bai. Gaztak eta itxasuz, zelan da holan? Bai. Zer egiten duzuzuk? Nik, Kontatu, Josu. denetik, pixkat. Egin gaztak, Zu komikoak kontatu txizkazu, egin gaztak? Eka? Ez, hoxe, ardi lanak eta hori, gaztaketare bai, eta, bueno, pixkat, salmenta ama ibiltza, eta denetik pixkat. Eta, markaren bat? Gogorra bai, ederra bai, ez da, zer egine? Bai, azkenean uste ofizio baino, afizio gehiago gala, baina, bueno. Lotua be bai. Izena edo, ze? Eguzki borda. Eguzki borda gazta. Eira, hortxe dago. Ondo. Jon, zu zesaldu nahi duzu, zerbait. Ani karrerak? Askoik ez, adibidez, bai. Animatu denak ipotu. Jon, gaur, ze intentziorekin, bueno, aurrekume finala eta txukun, egin da. Beste horren beste gaur be? Berri jaitu bali bada, beharki. Oso ondo, ongietorri. Eta bikote berri bat gurean, Han eta Oian, ongietorri bikote, zer moduz? Urduri. Han ez zintzoa da, hori aitortu baitu. Oso urduri? Oso urduri. Eskuak melaute. Bai, Gero, kontuz, zakua irrizatu iguala egingo zaiguta. Akaso, espero. Hori da, Oian, zakuaren bilatorri gara zuzenean? Bai, esan genezake baiet. Ondo. Hane, zu galdako zarra? Bai, izetez bai. Naiz eta? Iruñan bizina zen. Eta esan digu, Ilaski, Nafarroa deskubritu dut. Deskubrimiento bata. Eta orain ez duzu bertatik joan nahi, ezta? Momentuz ez, printzipioz... Te gustora, Iruñan ondo. Oian zu? Ni Bilbokoa. Bilbo. Ondo deskubrituta daukagu hori eta bertan ere gozo. Nolatan elkartu gara edo, zein da... Pues historia celebre samarra. Bota, mesedez. Ba ez da betiko lagunek, hori egia. Betikoak ez? Ez, duela urte batzuk... Data zehatza, bota, Bota. Bai, 2021eko azararen 20an. Kontu, zer gertatu zen? Zimaz, parrandan elkartu ginen lagun bat daukaguleko mankomunean. Parranda non? Eta batean sortu zen. Bilboko aldezarrien, sartu jaten txizagurie, da ikusin hemen oian despistaute elkarrizketan, da zan hemen. Etorri mesedez. Eta lagundu? Kontenedoran atxien egin bihortot txista, pau, mese. Eta zu izan ziren bizkartzaina, ez dakiz ez zaindu zenuen, dena dela, zuk lagundu zenion? Eta jazta. Da horrezan hemen jazta laguneko etiko. Eta antxe, kalean pixa egitetik, Miluzera. Ganea, erdondako... Poesia hori, Ilaski. Bai, hori debekatute dau. Bai, bueno. Bai, udaltzaingoa hemen. Ilaski, sekula ez du alakorik egin. Azte nagusi nosikusi, enozu tapa. Ez da bat ere. Oso polita, horrela sortutako harremana, eta mantentzen duzu gerora. Jo, mantendu badago, bai.
Gero ane, behartuko bazina edo, iskin batean egin hemen, lasai. Oian jarriko da parean. Guau, polita litzateke hori, Tortoli dagoelekun konfiantzi dau. Hau batzu! Animo, txau, Ei! Zuen arteko konfiantza eta kimika beharko da. Besteak beste, adi danok, gaur, jokoan, Milusen zakuan, 86.790 euro. Ondo, eta konfiantza, ja publikoarekin ere harremana bai baitago. Pasaiako lagunak hau bazuek. Ondo. Hormengo dama, ikastetxetik. Gure lehenengo proba lehian hasiko gara arrasto badator. Badakit oierrek eta soiartzek zer dan hau oso ondo asmatzie eta lasai egotzie gero. Lehenengo, taulan lehenengo arrastoa. Asko egon dira eta asko egongo dira. Presoak. Grebak. Hizkuntzak. Historiako liburuan baten bat aipatzen da, ziur. Ja. Urteak. Bero, Oso ondo, Egunak. Emakumiek. Hauek beste bideo bat hartuta. Gertaera asko sartzen dira bertan. Mendeak. Oso ondo. Ondo. 80. Mendea, 80 puntu, zuentzat. Oso ondo. Asko egongo dira, Ilaski? Infinito. Ja, bueno. Infinito, zu igual zenbatzeko ez? Ez, noski. Gizakie igual ez, mendiek infinito, klaro. Horrek kezkatzen opizka bat, Ez. Gauetan lotara joan da, hau ez da geratuko segula. Ez da geratuko inoiz. Josu Jon. Bai, orain hemen gauz. Bai. Da gozatuko dugu. Egia da, parkatu, parentesia, nik ere ezin dut ekidin, Josu Jon esan da. Ja. Egin nahi zuten gabe. Daugat imaz buru. Imaz, inorrez dago. Imazik. Josu Jon. Opa, Josu Jon. Tripan zirrara eragin dit. Beste gunin hotelan ikusi dut. Josu Jon? Bai. Epa. Gu betiko ez Milusetik hotel txure. Hote bat hartzen han egon zan. Josu Jon? Bildurra. Tximeleta. Errusiar mendia. Ondo. Zumaiarrak ona dira, Baldar hutsa da beti irristaka dabil. Irristaka. Irristaka. Josu Jon? Txirristra. Barraskilloa. Tobogana. Kontu zuaitzarekin. Venga, ona da. Autotxokia. Zuaitzak aipatu dira, irristaka. Tripan, kilimak, bai? Oier, zoiartze? Zer? Montan baika. Irristaka dabil. Herrialde askotan, garraio bide erabiliena da. Bai? Trineoa. Trineoa. Nola? Oso ondo! Olera edo trineoa. Oso ondo! Hori Jon, zaldikarrera bai, jaskienak eta ez. Baina badago zerbait. Zer? Suitzan edo badago karrera batzuk atzetik antiraka idiala, bai. Zaldila horretik eta atzian tiraka trineoan, bai. Guau! San Moritz, ustet. Jode, dena daki Jon. Ba, plana daku, Beste zubietarako plan eta bat. San Moritzerako. Hau, plan bat. Miluzera etengareko Ondo. planak. Hane, oian, ia puntotxo batzu lortza ditugun. Hirugarren, taula, lehenengo arrastoa. Ia denok izan dugu baten bat, noiz bait. Bai? Gaixotasuna. Beste bat. Maskota. Ordularia. Hane, oian, lehen hain... Ondo zabiltzien. Bai. Gauza asko egiteko oztopo da. Lesioa. Jo. Oso ondo! Lauro bita marpuntu, ondo! Aldakao Bilbora. Ba, itxura polita dute marka gallo momentu. Oso ondo, hasi gara. Hasiko gara aldeak eta nabarmentzen pixkanaka. Saiatuko gara. Bai, imitzio batzuk. Hartu lekua, oiaztoi hartze, eta usur bilarrak. Bestaldean, tira, zaldia bezala. Denbora. Bai, itxoin. Eta hasi. Pentsatzen.
Ikasten. Aspertuta. Bai? Aspertuta egon, ondo. Mikrofonoa abesten. Soinua Altavoza. abestia. Bai. Altavoza, bozgorailua, Oso ondo. ondo. Demora daukagu, Dantza. Dantza helduta. Ia, zer? Bals. Bai. Baltsa dantzatu. Oso ondo hartu lekue. Bat, bidu, Bat, bidu. Tan, taratatan, tan, tan. Oso ondo. Charlestona ikasi zen duen? Bai, da horrela. Charleston, Charleston, Charleston. Bagus ikasten, ederto, 60 puntu! Ondo, ezauzlo! Truko ona, zuek ere. Ezauzlo. Merengea nola? Merengue, merengue. Zoion, igual, dantza pixka bat egin beharko dugu. Berriz. Gu desiatzen, hartu lekua mesedez. Janeta hoian bestaldean. Ea zer datorren. Denbora. Eta guazen? Estula. Estule, katarrue gaixo egon, gaixorik, Zer da? gaixotasuna, Zein? gripea. Bai, Bai, bale, zaratabarik, irakurri, Irakurri. egunkaria, liburue, Atala. liburutegie. Bai. Oh, ane. Txistulariek, aurrezkue. Euskal dantzak. Bai, A ber, dantza edo. nortzu dira? Dantzari eta txistulari, Bai, eta ze dantza? aurrezku dantzari, Oso ondo! Etzan aurrezkue, Eta alere asmatu egin dute. etzan aurrezkue, egin behar dugu ikastaro bat igual. Aurrezkoa da horrela. Aurrezku, Ez. aurrezku. Lan, lara, Pena, lara. ez dira Ai, hostika bat guzti. Oso ona, ane hoian, mantezik duzu errolak. Anek egiten du lana, lehen pixa egiten zuen bezala, eta hoian bizkartzain, horrela. Zu bota, ni hemen txenago, laguntzeko. Bikain, 60 puntu! Hoian, orain, Oso ondo. bizkartzain izatetik, beste pauso bat emanda, ja, imintzio gile izatera. Eso, espistatuta ibili naiz. Lasai. Ondo bizarete, hartu lekua mesedez, zuek imintzio gile orain, eta Zumaiarrak, bestaldean, detektibe finak zarete eta lagundu, iritsi berriei, mesedez. Debora. Entxatu, eta hasi. Bai, ez? Bai, ane? Hegazkina. Pilotoa, Oso ondo. oiara, oioa, Oio, oiara. Hor, zer gehiago dauka, bai. zer gehiago. Gertu, Antzekoa. Oio, oiara. Zer da? Oioa, oiara, Ez, antzekoa. Pau real, ez dakit. Bai, pau, Indio jarra. Indio jarra. Indio jarra. Barka, hori. umia, Umia, medikua, pediatra, Medikuak, ginekologoa. ez. medikua txilborra moztu, Zer, Zilbor? zilbor estea. Hori Oso bai, ondo. hori bai. Oso ondo. Ona, Gabitu, ona. zure emergentzietarako txiste bat. Kontuz? Hori pabuna, du pabo bat tabernara da dino. Oh, yes, txalo mesedez. Barean hau badana boxeolaria bat, zerbait kontatu barra dago. A ber, alde gino, beto. A ber, egintzuk. Zema puntu dira? Du pabo bat taberna batera da dino. Bale, asko zebeto. puntu. Iruro baina. Olako laburtsuek euki behar dira. Bai. Olako laburtsuek Hola, euki festa behar dira. baterako edo giroa pizka bat hobetzeko. Hieroglifikoak. Ondo. Oierretaz oi hartze. Hasiko gara asmatzen. Bai. Lehenengo hieroglifikoa, denpora. Liburuan aurkitu ditut. Gar. Ez. Sua, su, Ez. bero, Zer da? Zer ikusten da? zetak, Bale, zer. zetak, erre Bale? zetak. Oso ondo. Ona, oiar. Oso ondo. Erre, zeta hoiek guztiak. Erre zetak. Bikain. Oso ondo. Errezetarik? Ez? Zezuk ere ez, Sukaldariak ez zarete. Bagea, Bai, baina. Eskatanetik. Eroglifiko nahi duzu, Bai, denetik, bai, ondo. Bigarren hieroglifikoa, denpora. Miluzaren aurretik ikusten dut. Do, Mon. Emon. Bale? Doraemon. Bai. Donota ikusten dugu Dora doa, eta Ramonen erdizerra ez mon bai. Ramon Agirre, Dora emon. Oso ondo? Eta poltsiko magikotik, 1 puntu. Oso ondo? Ze
suave geratu zeran. Bai, ez da? Bai. Doraemon umentzat, eta bueno. Marrazi diziguna, Josuion, Bai, Doraemon eta... Doraemon, bai. Claro. Bai. umiekaz, etxean zein bidua. Claro, guraso bezala hori. Claro. Maila batean, ja. Mutilek, lehenengo hieroglifikoa denpara. Futbolean apurtu nuen, Ez da izin. bale, Eta izin da noi. nor da? Ten... Futbolan apurtu nuen? Baten baderantzunan zati, ten? Doia. Bai. Abeslari bat, idoia zurmendi, ikenduta doia, ten, doia. Bueno, zer, ondo? Gomendagarria, Idoia Zurmendiren musika. Ja. Bueno. Bai, ez. Ba, ez gaude kontra, ez dago guezer kontra, Indigan, Bigarren hieroglifikoa denpara. Apa, Josuion. Arrantzale, ona da. Irakurri. Pe... Bai? Bai? Pelikanoa. Bale? Irakurri. Litioa, li eta kanoa bat. Pelikanoa, oso ondo. Hau izate dituzte gero hor, borteta, ez da? Sardina guztiak eta, mokoan. Bueno, egun puntu. Bai? Zartzen da taberna aldera pelikano bat. Bai, zoneko oso ondo injau. Oso ondo. Ane oian, hieroglifikoek. Orain dik urdurian, Beti, gusture banao da eroso bai. Urduri bai. Bai, Arranzestuke. Zemat emozio naztuta, Lar. Pixagurerik ez behintzat? Ez. Lehenengo hieroglifikoa, denpora. Produktu berriak iritsi dira. Irakurri. Eskua, ez. Ez. Ez hor. Segi irakurten. Goltik. Bale? Goltik. Osatu. Angoltik. Angolatik. Bai, ez da? Bai. Zuten ezer, Osten, Bai, zuten. Angolatik. Tak badaukagu, angolatik. Oso ondo. Zailena egin da. Lehenengo asmatu? Iba? Zailena eginda zer da? Zailena eginda Lehenbiziko bizitzan. asmatzea, Bale. orain iritsi eta lehenbiziko hieroglifikoa, hori da zailena. Bigarrena erraz. Bigarrena denpora. Arratsaldero egiten dit. Bideo deia. Oso ondo. Bide eta odeia, laino ikusten du, bide odeia, oso ondo? Ze ondo, oian? Ondo? Ikaragarria. En puntu, apazuek. Zazpikitxo bat, Iazki. Bai, mesedez. Txiolandiatik iritsi zaigu Oliver Tweet, kontuak edo partekatutako zazpikitxo bat. Zizur nagusian komun publiko jakin batzuk berriz ere martxan jarri dituztela eta ohar bat, dino, bi komun autolimpiagarriak berriro irekiko dira. Autogarbigarriak, hobeto ez da? Autolimpiagarriak. Bueno, ulertzen da, baina behin ondo hasita, eskal limpiatu itzulpen hori, eta ondo jarri. Bai. Haupa Zizur, begira, Ane, komun publikoak. Bertara joateko Da aukera Zizurren gainera. Bai. Eta autolimpiagarria gainera. Bai, Oian bai. beharrik ez duzu, txalo bero bat, Haupa Zizur. Bai. Komun garbizek balizo dugu gaizau zuzentasune baina, kaso honetan. Hori egia. Komun garbize, geuze garrantzitsuena. Garbizalea gara komunetik hasita. Garbizalean hain itanatan, bai, komunetik hasita. Iazki, bueno, eskatu bernien, gaur ere pasaiako lagunei, abesten hasteko, baina lur jota daude antza, segulako esfortzu egiten ari dira, txalo ero hau zuentzat, segulako alegina, bai. Zer da? Baina, esan didate abesteko aldarterik eta ez daukatela, ikasbidaian joatekoak dira Tenerifera. Bai. Gaur jakin dute Iazki hoteleko bufeta ez dela librea. Libretzat zuten, begira, ze aurpegiak. Zer negar? Bai, jendea lur jota, ez dute, joango gara denetik jango dugu, ez da librea, kopurua mugatua da, beraz, gaur abesten, begira, jode. Animo. Apa, pasai, animo, Baina abesten ez ditugu jarriko. Ez daukantarik, zuzenien, ez daukantarik. Elkartasuna, pasaiako lagunei. Oso ondo. Ze gogorra. Gogorra, Oier, zoi hartze, abesterik gabe gaur. Zuek ere elkartasuna, pasai arrein. Bai. Arazo gogorrak dakoz hemen, bai. Izan gaitezen libre bufetetik hasita. Zuen eskua, hauxe, lebizikoa. Vale. Terapia gisa, opa pasaia, zuei eskenia. Ze taldetako abeslaria izan da Jurgi Ekiza? Willy Strumont. Eta ze abeslaria, Eta azedana. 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 Bai. Bai? Gustuko, Bai. Bigarrena.
zein filmetan entzungo dugu abesti hau? Euripean kantari. Zuzenean? Oi. In the rain. Ze estena ederre, Txikelina. Bai. Oso ondo. Ze herri da? Aretxabaleta, Bergara, Durango, Basauri. Bai? Basauri. Arregotea? Durango. Haze zerua, Te. Nola esaten dute itxusia Basaurin? Motza, lotza, hotza, zotza. Motza. Bai. Bueno, Bizkaian esaten du. Motza. Motza. Itxusia ez da esaten, bai. Aurrera. Zein koloretakoa da Miluzeko APP-aren ikonoaren ondoa? Arroxa, morea, berdea, urdina. Urdina. Tramparik egin gabe. APP-a bideo batez, deskargatu ez baduzu ez, deskargatu. Ja? Egin jolas, hartu parte. Saria daude, Oiertz, oiertze, ze, Paso. Deskargatuko dugu esaldia, oraindik ez. Esan ez. Zein urtetan kaleratu zuen Neil Diamondek Sweet Caroline? Ze ona. Pasazai, Ea pasio daude! Apa, pasaia! Mila bederatziren da 71 batean, 79an, 75an edo 80an. 79. Apa zuek. Terapia gisa eta azalpena, barrenak askatzeko modu bat izan daiteke, hau. Barrenak askatzeko modu bat. Probatu nahi duzu, Ez. Nola du izena Bilboko zubi honek? San Antongo zubia, Areatzako zubia, Herriberakoa edo zubi zuri? Bai? Areatzakoa. Zubi zuri? Oso ondo. Bai? Josu eta Ion, askatzeko aukera. Bai. Bai? Mendira igotzen naizenean, lau haizetara egiten dut, oiu. Bai? Josu, komo baina zuentzat? Oso ondo. Bakaso Josu gehin du hori? Ardiekin eta pixka gogaituta dagoenean? Nahi baino gehiotan igual. Bai, ez da. Josu eta Jon. Bueno, badakizu zuen eskua da, igogailua da, dio. Karamelu dago eta guen igarten da, ez da. Ba, ondo. Jo, pasaia Hau bakorrela eskolanda. bufet libreri gabe eta beste batzuk karameloa jaten. Ez, bai, hau eskolanda ezin da, Ja. egon, eta txikli eta zigorra Baina ez da. irakasea zara. Dinoz, karamelu mandoztia, ez tarrirako Jonentzat beste batako gorreta gero. Bai. Bale. Zer eskutatu dugu irudian? Leioak, bandera, armarria, barkua. Armarria. Errobatea. Barkua. Beste errobate bat. Leioak. Oso ondo. Entzun hau. Ordea bertan gelditzen da, bera ere ostole oro palitzaratean ez baita, eguerdia baino. Ruper da, Ruperren ze kanta jakin beharko egun nuke, ze urtetan kaleratu zuen Ruper Orderikak kanta hau. 82, 82, 2002, 2002. Soinua. Esan, bota. Ibila amabi. Ez. Laro eta amabi zen. Bai. Laro eta bi. 2002an, ba? R eta Jon egia, orain jabetu naiz, tankeratxo bat, Ruperrena, etorrekoak eta. Bai, Badago, zerbait horre,
Zein da argazkiko aktorea? Asier Burgete, Beñat Iturbe, Aritz Mendiola, Xabier Elizalde. Lehenengo ez? Asier Burgete. Ez lehenengo ez. Xabier Elizalde. Osondo. Aurrera ginez, beste galderatxu bet. Ze koloretakoa da, irabazi arte telesaileko noraren aurreko hilea? Urdina, arroxa, horia, morea. Arroxa. Osondo. Etxean ondo, lanak ondo egin da, Bai. Bortxe gauz igogailua da, asmakizun bata, jakin nahi duguna. Beste galderatxu bet? Bai. Entzun. Bueno, ya está rekuperatu gara, Bai, está. Azpeitiko danborradako ze kanta entzun dugu. Hau dekau, alardea, mandioko polka, idiarena. Hau dekau. Mandioko polka. Oso ondo. Eta asmatu. Askatzeko aukera? Ez. Josu Taron, guazen aurrera. Nola esaten diote zapaburuari bastanen? Apostaulia, apotxikia, apolizia, apozua. Apozaulia. Bikain. Pututxo batzuk. Ene. Saiatuko zarete, askatzen? Hortxe dago, Asmakizun bat? Bera nakar, ni. Girik eta bera azkar. Bai. Ia. Apaion. Goran arama, behera nakar, ni geltirik eta bera azkar. Zuzena da? ¡Oso! Beste komodin bat. Asko gustatzen da, nakar. Nik asko erabiltzen. Bai. Nakar. Bai, aditze, ederto. Hane oian, zue ere nakar? Musika taldi, Oso na, Ikain. Esku hau zuentzat, iragana ezagutzaren garrantzia. Zein estadio da hau? Emirates Stadium, Allianz Arena, Stadion Letna edo Estadio du Dragao. Allianz Arena. Berregotea. Stadion Letna. Mira, gorilla da. Bai? Vale, Estadio do Dragao. Dragao. Oporto, ez da? Bai, Reala ere aritu zen bertan, ez da? Ez dakit. Zarete zaleak bereziki? Bai, reala bai, baina gutxi. Hane oian! Zeta derekin batera besten duete zeka besti hau. Lubakietan loratu ginen bihazi munduen jabe ginela sinestarazi. Ze, zuzenean oian? Buz. Oso ondo. Oso ondo. Sumendiak bestia. Ene? Eta hirugarrena. Ze instrumentu da hau? Pistarik eman barik. Gure dantza oso lagungarria izan da, zuzue ikusi, tamalez. Lira, zitara, arpa, gadulka. Zitara. Oso ondo. Sinistu ez. Sinistu ez? Batzuk. Sinetxi. Ze bertsolari da? Ea zenbatek ikusi duten, bota dizuet hor dago. Aizain txausti, Maialen Akizu, Sarai Robles edo Saio Alkaiza. Aizain txausti. Maialen Akizu. Sarai Robles. Oso ondo. Ge! Askatzeko aukera ere, baina goiz oraindik ez da. Bai, aurrera ba. Nola esaten diote zaratari Urraul Goitin?
arroitua, brunda, lorrutua edo errepa. Brunda. Maia. Repa. Unakiena. Arroitua. Ondo? Batzuk? Iragana ezagutzaren garrantzia. Aurrera ingo dugu. Ez badakigu, Zenbat metro ditu urrakiko igoerak? 4.300, 5.300, 6.300 edo 7.300? 5.300. Venga, bai. 6.300. Oso ondo. Askotan egoko duzuzuek? Ez. Bai. Askatu egin nahi duzu esaldia baita. Hori argi. Polik izan. Txoin gastu intzait. Nondik gatozen ez badakigu, ez dugu jakingo, nora, joan. Ozen eta argi irakurrita. Ondo! Zumaiara. Markagailuak onara ditugu 280 eta komodina Zumaian. 220 komodin Usurbilen. 210 Galdako Bilbon. Markagailuak oso parekatuta. Komodinen aldea, ia nola, erabiltzen dituzuen. Lehenengo erronda, Oier, Zaiartze ez dabekasi erantzuten eta Euskal Herriko monasterioak dira. Toloñoko Andre Maria, Orreagako Kolegiata, Leire, Oliba, Iarteko Andre Maria, Santana, Santa Eskolastika, Donestebe, Helenako Andre Maria, Irene Andre Madalen. Leire. Esako udalerrian. Orreagako Kolegiata. Oiez. Bai? Vale, Kolegiata. Ondo? Oliba. Tuterako merindadean. Iarteko Andre Maria. Toloñoko Andre Maria. Bastidan. Oso ondo, 3 momentu honetan. Helenako Andre Maria. Hau, asmatua da, bigote. Oier, Zaiartze. Irene. Hau ere asmatua. Bi komodin. Eta jazta. Josu eta Jon bat asmatu behar planto egiteko. Bain, azemar du. Komodinak dituzue? Vale. Bai. Santa Eskolastika. Lapurdin. 2 zuzen eta 2 komodin. Bi komodin. Komodin bat erabiliko dugu. Trukean erantzun zuzen bat. Santa Ana. Eta? Komodina. Komodinarekin osatu egingo dugu. Oso ondo. Donestebe, Andre Madalena bestia eta... €150 puntu. Bikain, bikote. Komodinak! Horretarako dira, zelan? Komuniak! Horretarako dira. Erabiltzeko. Ia komodina agertzen den, 2. errondan Txinara goazelako. Txinan daude. Joa Mendia, Arresi Handia, Iridebekatua, Zeruko Tenplua, Fushimi Nari Taisha, Ibaioria, Potala Jauregia, Busan, Phuket, Terrakotazko, Armada, Shanghai. Arresi Handia. Munduko eraikuntzarik luzeena. Ua Mendia. Ondo? Shanghai. Shanghai. Txinako hiririk handiena. Ibaioria. Asia osoko 2. ibairi luzeena. Zeruko Tenplua. Beijing, irian. Iridebekatua. Terrakotako Armada. Izaterearen ondarea. Han eta oian lasai erantzun, 150 puntu irabazteko aukera daukazue, erantzun zuzen bakarra dago taulan. Asmatu da aurrera pausua ikaragarria izango litzateke. Txinan, zein? Seguro es. Esan, más pare. Busan. Ego Koreako hiri bat dau. Oier, Zaiartze. Komodina. Komodina zer rebote ona geratu den. Hau pasuek. 150 puntu Zumaiara. Han eta oian, zorte kontuak, 3. erronda, Arratian daude.
Amurrio, Arteaga, Areatza, Igorre, Lemoa, Zeanuri, Ubide, Arantzazu, Dima, Bakiogatika. Eskuak igurztuta. Eske ni arrati errabanaz bebai jaiotza, zorduen Areatza. Gorbeia mendi magalean. A ver, Gorbeia esan da. Bai? Amurrio. Araban. Araban dago, bai. Igorre. Ondo. Dime. Dima. Zeanuri. Arabarekin mugan. Zagotik. Arantzazu. Oso ondo. Bertako alkateri mozo bat. Bai? Arteaga. Bizkaiko hegoaldean. Lemoa. Oso ondo. Ubide. Errematatzeko aukera. Sendo. Bai. Sendo. Bai. Sendo groita bat puntu. Markagailuak onela geratu dira. 620 puntu Zumaian, 720 Usurbilen, Galdako Bilbo 210, ane bai arratiko musiketxuegaz. Arratiko musiketxuegaz. Pena. Hane hoian, gure partetik diote ezakizu ze sentimendu dituzuen. Pena, bai, baina... Bai, pena, bai. Gainera... Ze posik, ez? Osa, ganea, lehiakide nahiko jatorrak, ezetu doguz. Beira, kirotasuna, beze txalo bero bat, hau, maia. Ba, pena diogu hori, aurrerantzen ere zuekin jolasean jarraitzeko aukera galdu dugulako. Izan da, seguruenik, Miluzeren jatorrian dagoen historiarik bitxiena, politena. Nola ezagutu zen duten elkar? Txano, kontatuko ditut. Oso ona. Bikote zoragarria osate duzuela modura, segi horretan. Eta ea elkar topatzen. Eskerrik asko etortziarren. Zakarrontzi baten aldamenean edo. Erne hongo gara, opa, bikote! Hau da, hau. Haze harrera, iritsi berriei. Zue pozik zarete ba? Bai. Pozik dauz nahiko jatorrak dielako. Ba. Nahiko jatorrak. Harreman polita sortua denon artean, baina bikote batek etxera joan behar eta iritsi berria joan dira. Zuek ondo? Ondo. Usurbildarrak puntua pilatu, Bueno. Pero pena, zeroan jartzen ditugula markagailuak. Baina, abantailatxoa berriz ere, Zumaiarrak erantzuten lehenak. Apa zuek. Soka tirara. Denbora. Apirileko zein egunetan ospatuko da urten Zeid Fest jaialdia. 22. 13. Nork idatzi zuen Txoria Txori poema ezaguna. Paso. Hartzek, zein da paladio elementu kimikoaren ikurra. PA. PD. Zein da Txekiako hiririk handiena. Paso. Praga. Zein da sodio kloruroren izen arrunta. Gatza. Gatza. Ze musika instrumentu jotzen du Joserra Senperenak. Tamolina. Pianoa. Nola du izena, izearen abiadura eta indarra neurtzeko tresnak. Anemometroa. Bikain. Zein forma geometriko du kono batek oinarrian. Borobila. Bai. Gipuzkoako zein parketan dago Mandasko dukearen jauregia. Kristinanean. Oso ondo. Zein kiroletatik dator futbol amerikarra. Rugby. Rugbitik. Nork zuzendu zuen 1982ko Blade Runner filma. Paso. Ridley Scott. Nork abestu zion Salvadorri bere eriotzean. Xabier Letek. Xabier Letek. Munchen zein margolanetan oinarritu dira emotikono ikur bat egiteko. El Grito. Tarrasian, bai. Zein da zeta izkia duen asteko egun bakarra. Asteazkena. Oso ondo. Zein da Arkimedesen hitzik ospetsuena. Paso. Eureka. Zenbat da 377 13. 374. 354. Zein mendetan igo zuten Everest lehen aldiz. 19. 20. Zenbat planeta ditu eguzki sistemak? 9. 8. Zer izen du Egipto eta Saudi Arabia artean dagoen itsasoak? Gorria. Gorria. Oier, Plutoren aldekuekara. Plutoren aldekuekara orduan behatzi. Negazionisten kontra. Terraplanista ez, horren beste. Ez. Horren beste plutonistak bai. Bueno, oier zei hartze, ez da posible izango, barriro be? Bueno.
Sokatiriari aurre egitea, baina veteranuen leku hartuta. Eta zen moduz, gaur? Hobeto. Ondo. Beti geratuko zaigu Pluton. Oso ondo zabiltzie. Urrengo milizan arte, haupa! Bigarrenez, finalean dira, Josu eta Jon. Bisaio diri final. Ez da martxatxarra, Ez. Bikaina. Josu, gogoan duzu, zeguk artxiboak eta begiratu beharko genituzke, baina semeak ze ibilbide izan zuen? Hemen milu zen, alegia. Bueno, umien programan. Bai, ze ibilbide izan zuen? Bai, portaventura arañokoa, Ez, lehenengotik kaleratu ditzaian. Orduan, aita gorain, Bai, semia pixkat, konpondezak gari guztia. Eta Jonek ere etxekoak galaitu noski. Erne, gaur, zakuan, jokoa maititugu. 96.000 zortzioz eta €40. Portaventurara joan, etorri, eta orduan xeurtzen joan etorrian bazatzeko. Tenerifera, etorri. Bufeta? Librea da azkenean! Aupa! Pasaia! Aupa! Baina pasagabe, Ez pasaia, Eskerrik asko, tortziarren mundiala izan zari, hau pasuek. Etxekuek, bufet libri utzi, orain aplikazioarekin bat egiteko momentua da. Atara, aplikazio da gurekin bat egin. Josu eta Jon. Pelikulei buruz. Bueno, ikusentzunezko produktoi buruz galdetu behar dizuet. Bueno, aurretik esan, gure lankide izan ziren, oso jatorrak dien pertsona batzoi buruz galdetuko dizuet. Gure lankide izan ziren, bestak beste Milu zen, euretako bat nire klasekide be bai, kasetaritzan, gero zinema egin zuen arren. Aitor Arregi, Jon Garaño, Jose Mari Goenaga, Moriarty produkzioak osatzen dute, Asier Ratxa eta Xabier Bersosarekin batera. Oso ikusentzunezko zoragarriak egite dituzte, ederrak, sensibilidades beteetakoak. Sortean, Josu eta Jon. Moriarty zinema ekoiztetxeak egindako lanak dira denbora. Obaba. Amama. La trinchera infinita. Joyes. Valenciaga. Irati. Handia. Lucio. Amaren eskuak. Cuerdas. Loreak. Begiaztatu. Eta maikakotik, lau. Bastante. Erantzun ez dira zuzenak. Valenciaga, kendu? Eta goga. Bostakatx. Botatzea. Ah, igual bai, ¿Cuerdas? ¿Qué cuerdas igual? Harri? Bai, area. Eta bat dut beharko dugu. Joan igual handiak ez da atzuketzen din. Zema, a ver. Es que... Zazpiakatx. Kouen. Aldaketak egin? Dira, ez? Lucio. Cuerdas. Bai. Euskaraz mabikan du, erdera zola. Ustu bet? Josu eta Jon, urrezko galdera. Mursego musikariari buruz galdetuko dizuet. Maite Arroita Jauregik, Mursegok konposatu ditu 2 lanen musikak. 2 pelikulatan, soinu banda Mursegorena, zein denpora. Berrina jarri baitu igual. Zein? Zein berrina. La trinchera infinita. Barri? Bai. Bai. Azken segunduak.
Hacemos... Desastre. Zorte kontua izaten dau, Bai. Beitu guk gertutik jarraitzen dugula batzun bidie? Eta esan dugu... Hala, biharko. Hau bai, hau ez, hau bai, hau ez. Obaba, ez ezkoan utzi dugu, zuzena da? Montxo Armendarizek zuzendu baitzuen, 2005an. Joi ez ezkoan, zuzena? Elena Taberna Nafarrak zuzendua 2000 urtean estrenatu zen. Kuerdas, ez ezkoeremoan daukagu, zuzena da? Osondo, Estibaliz Urresola Arabarrak zuzendua, gerora 20.000 espezies de abejas lana zuzendu duena. Loreak, baiezko eremuan, bai? Do, Moriarty Produkzioen film luzea 2014koa. Laro gehiegunean da gero etorri zana, ederra. Handia, baiezko eremuan. Arrakastatxoa oso gainera, Goia Sariak eta... Guau, ze politxe dan, estrenatutakoa. Balentziagari buruzko telesaila. Baiezko eremuan. Hauxe, estrenatu duten berriena. Telesaila hau, bai. Zego goi ikusteko ez dut ikusi? Oso fina, omen. Bai, da esan digute, bueno, erropak eta oso zainduak da sekulako lan egin dutela. Dena zentzen dute hauek. Bai, behieu. Karo Balentziaga. Bai. Bueno, horreta marrai. Luzio Urtubieri, buruzko dokumentala. Ez ezko eremuan, utzi dugu, zuzena da? Eurek egina da, bai. Dokumentala, 2007koa, La Trinchera Infinita ere, zoragarria hau, Moriartitarrek egina, eta hortik aurrera, Amama Asier Altunak, Irati Paul Urkijok, eta Amaren eskuak Mireia Gabilondok zuzenduak. Urrezko galdera, Josu, Jon, 150 euro, 1000 euro irabazteko aukera. Maite Arroita Jauregik, Mursegok konposatutako lanak zeintzuk diren, musika lanak zeintzuk diren, ze pelikulatan dauden, jakin nahi izan dugu. Trintxera Infinitan jarri dugu. Mursego, bere musika hain zuzen be, zuzena da? Amaman eta Iratin! Josu Jon! Ondo horrela marrero gehiago. Aurre ikuspenak ikusita, oso ondo, Oso ondo. Segi trintxera horretan, lugazti horretan,